badutenak, nahiz eta batzuetan ahanzturan izan, baina bere garaian klima larrialdiari buruz hitz egiten genuen bezala larrialdi humanitario bat ere sufritzen ari garelako eta horri ere arreta jartzea beharrezkoa delako eta tarteka bada ere gogora ekartzea. Genevan, errefuxiatuei laguntza emateko bilera egiten ari dira aste honetan. 70 milioi pertsona inguru daude, jatorrizko euren herrietatik aldegin behar izan dutenak gerretatik, gatazka politikoetatik edo ekonomikoetatik iesean, eta horietako asko Europara iritsi dira, baina baita gurera ere, baita Euskadira ere. 2019ko lehen 5 hilabetetan, 2075 pertsonek egin dute asilo eskaera Euskal Autonomia Erkidegoan. Ekimen asko antolatu dira errefuxiatuei laguntza emateko, eta tartean badago bat patrozinio komunitario izenekoa, Jaurlaritza, Caritas eta Eiakuria Fundazioak elkarlanean sustatu duten programa, eta injustu ere programa horren berri ematen izan da Jonan Fernandez Jaurlaritzako giza eskubideen zuzendaria. Baina guk gaur gurean programa horretan laguntza ematen ari den Caritaseko bolondrez bat daukagu, 5 familia zilar daude programa horren barruan, eta Gregorio Olasagastik familia horietako bati laguntzen dio. Egunon, Gregorio? Bai, egunon denoi. Esaten ari ginen bezala laguntza eskaintzen ari zara, 5 familia siriar dira Euskadin, horietako bat Gipuzkoan, zuk laguntzen diezu, zertan laguntzen diezu? Ezer baino lehen esan behar da, talde bat gerala, ez naiz ni bakarrik, ni talde bateko kide naizela, eta egia da, Euskal Herrian 5 talde, Euskal Herrian erkidegoan, zan nahi dut, 5 talde eratu direla, Eusko Jaurlaritza eta Estatu Espainolaren arteko hitzarmena dela, eta tartean, bai Caritasek eta bai Eiakuria, zuk ondo esan dutzun bezala, patrozinatzen dute edo babesten dute programa hau. Eta nik handoingo esperientzia ezagutzen dut. Eta zertan laguntzen diezu, zen motatako laguntza behar izaten dute toki berri batera bizitzera etortzen direnean? Dena, alde batetikan, ez dakigu oso ondo aurreko beraien bizitza zer nola jundan, baina gure helburua da gure gizartean, gure herrian, handoainen kasu hontan, familia txertatzen joan dadin, esku eman, hasiera batean, esku eman, bidea erakutsi, etxe bizitzak nola funtzionatzen duen ikasi, erosketak egitea, oinarrizko gauza, distantzia kulturala nabarmena da. Zein da euren kezkarik handiena gurera etortzen direnean, edo beldurran diena, zer da gehien kostatzen zaiena, egokitze prozesu horretan? Zer baino lehenago, noski hizkuntzaren traba da sondia, eta beraien familiartekoekin komunikatzea da, beraien hasierako kezkarik nagusienetako bat. Beraiek, gure kaso konkretu honetan, familia oso sakabanatuta dago, bai Sirian bertan, bai aurretikan, etorri aurretikan egon dira beste refuxiatu kanpamentuetan, Europan zehar barreiatuta ere badauzkate zendik tartekoak, eta beraien lehenbiziko premia zen bere familiarekin kontaktatu alizatea. Eta hortaz aparte, etxe bizitza bat lortzea, heziketan bideak ematea, osasun arlotikan, zorionez, gure kasuan, osasun premia hundirik ez da egon, baina osasun sistemak nola funtzionatzen duen ere irakastea, eta bar. Horrelako egunerokotasunean, guretzako hain obioak diran gauza horietan, beraiei azalpen horiek ematea autonomoak izan daitezen. Alde batetik hori familiari begira, eta gure egitekoa da baita ere, herriaren aldetikan, herria berari ere, nolabait ere sustatzea, famili berriak badaudela herrian, eta famili horiekin abegikorrak izan behar degula, bideak erakutsi behar dizkiegula. Hori da, herritarren erantzuna nolakoa izaten ari da? Oso positiboa esango nukenik. Aurreneko pausoak ematen ari gera, lehenbiziko esperientzia da, eta gu ere bidean ikasten ari gera, baina gure valorazio oso positibo izaten ari da. Momentuz programa hau pilotoa da, estatuan bakarra, itxaropena duzue beste herrialde batzuetan zabaltzea eta beste herrialde batzuetan ere martxan jartzea? Ojalá.
Ojalá, hori da gure ametsa, desde luego, eta nik uste Jonan Fernández eta Eusko Jaurlaritzaren ametsa ere hori dela, aspaldi esan zuten, Siriako gatazka lertu zenean Eusko Jaurlaritzak hasieratik esan zuen, ez dakitzen bat jende hartzeko prest zegoela, baina, bueno, bere eskuduntzen artean ez dago ere, eta estatuaren eskuduntza denez, programa hori edenak formatu egin dira, baina espero dut gurea bezalako esperientzia honek eta beste esperientzia asko hori eskertan dira. Espero dut refugiatu gehiago hori ere aukera ematea. Gregorio Olasagastik Caritaseko Bolondresa eskerrik asko gurean egoteagatik, esperientzia horren berri emateagatik eta zorionak egiten duzuen lanagatik. Bueno, zuzarregatik. Ondo izan, agurrera. Bueno, hortxe ekimena, patrocinio komunitario deituriko ekimena, errefuxiatuei laguntza emateko beharrezkoa da, horrelakoak sustatu eta bultzatzea. Mikel? Bai, eta gainera segurazki honelako arazoetako dagoen bide eraginkor, ez dakit bakarra, baino ia bakarretakoa izango da. Zen eta gauza bat da, harrera prozesuak, estruktura burokratiko-administratiboetatik zeratzea, baina benetanko harrera edo komunitatean egiten da, edo ez dago harrerarik. Eta komunitatean egitea hori da, orain Gregoriok esplikatzen ziguna, ez? Bizi moldeak egokitu behar dira. Eta egokitze prozesu horrek denbora behar du, egokitze hori, seguro, errezagoa da aurrekin, helduekin baino, hor aurrek gero gainaz askotan hartzen dute halako paper protagonista bat, zeren eta harrerako hizkuntza ikasten duten lehenengoa beraiek izaten dira, eta askotan egin behar izaten dute helduekiko, gurasoekiko edo beraien ardura direnekiko itzultzaile lana. Eta orduan, ez dakit, heldu baten lanak ere egin behar izaten ditu. Esan hori da benetako txertatzea. Hau da, txertoak ez dira egiten metuak hartu eta basoak botaz. Ez dakit, Estatu Espainolean gainez, Siriako arazoaren inguruan, egon da, halako brindis al soleko jarrera bat, gero praktikan ezer gutxitan zeratu dana. Eta ez da, egon diteke bildur politiko bat, baina nik usten dut gero badagoela baita ere, hori, erantzun kolektiboaren eskasia edo. Eta beraz hemen horrelakoak agertzak ni asko pozten nau, zen eta bueno, aitzindari norbait izan behar du, eta gu izateak ez dit bat ere lotxarik ematen. Garbine? Bai, guztiz ados nago, eta ez dago gauza hondik esateko, ez bada zorionak ematea bolondrez jende horri, eta behar bada bolondreza baino geixio beharko lukela, ez da? Eta badaude ekimenak, eta badaude gauzak, baina azkenian, hauen lana ezinbestekoa da, eta herritarrena ere, bai. Eta nik bai ikusten dut herritarren aldetik jarrera dexente ona. Esango nuke jendeak badaukala laguntzeko grina, baina ez dakila nola egin, ez da? Eta, bueno, zubilan hori egiten badute bolondrez horiek, behondeiela eta zorionak. Frantziara begira jarriko gara orain, Macronek ezarri nahi duen pentsioen erreformara begira, protesta ugari sortu